ba, berri onak emateko, gaude kalean, gustoko dugun moduan, eta da batez ere esateko ba, geneukan kontzentrazioa aldatu egin dela, eta orain notizia honak ditugu ba, bihar geneukan paiketaren inguruan. Sare bankuak sartu egin ginduen denuntzia bat, denuntzia zibil bat, esanez, ba, geundela huertakan modu impropio batean bai leku pribatu bat okupatzen. Eta azkenean bertan bera gelditu egin da epaiketaren eguna, eta saiatuko gara orain dekogu 70 egun ba, beraiekin hitz egiteko eta kontratu bat egiteko. Bai, aber nola anteratzen dugun huertakaren lurrak gure esku eramatea eta ba, jarraitzen genuen bezala jarraitzea eta aurrera egitea.